Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorriak ikusten zuleok, handik eta hemendik saiora. Atala hurbiletik da eta gaur konbidatua Joseba Ezeolatza, oroimen historikoko bozeramailea dugu. Ongi etorria, Joseba. Mi esker. Bueno, zuzu ere burua nola aurkezten duzu? Ez dakit, Iruñan jaiotako mutilia naiz, politikan bizitza osoan egon naizen militante ezkertiar bezala ikusten dut nire burua eta horrela ere aurkezten dut. Eta nongoa egiten duzu, Iruñarrikoa? Bai, Iruñan jaio nintzen, abejeraz auzo singular eta sarmanta hortan. Eta zure lehen oroitzapena zein dire? Gogoratzen dituzu aurretako lehen da bizita oroitzapenak? Bai, lehen esan duan bezala hori abejerazen bazegoen plaza txiki bat eta hor ara juntziren bikote gazte horiek gure gurasoak ziren, auzo berri bat zen, eta orduan gure gurasoek adin berberakoak ziren, eta guk ere, horien seme-alabak ere, adin berberakoak ginen beraz, hor ez dakite, giroa oso ona zen, eta nire lehen oroitzapena dira, hortan futbolean edo jostatzen, ez? Ez dakit, auzo bitxi eta interesgarri batean jaioa eta hazia, eta ez dakit, ambiente edo kontestu horretan oso pozik geuden gure trastadak eta gure jolasketa egiten, ez? Eta aurretan, kanpoan jolasten zineten, nola jolasten zineten? Zertara jolasten zineten? Bueno, beti futbolean ari ginen plaza hortan, igandetan askotan ur globoekin ere ari ginen, beste neskei ere molestatzen, eta askotan beste auzoetara juten ginen, gure elkar joka egiten genuelako, beste mutil gazteekin, ez? Badakigu maskulinitatea garaioetan horrela ziren, eta Azpilagaina edo Milagrosako beste gazteekin elkar joka ari ginen, baina beti futbolan edo pelotan ari ginen, ez? Nik ere kiroletan, garai horietan, kiroletan oso trebean nintzen, eta horiek gustora nituen. Bihurria zinen? Bai. Kontutan hartu behar dugu, nik 5 anai arreba ginen, eta gero gurasoak, eta, klaro, nik laugarrena nintzen, nire anaia nik baino 4 urte gehiago ditu, eta hori psikologikoki eta jarduerak nolait ere eragin asko ditu, ez? Oso garaiz hasi nintzen, nire anaia nagusia izanik, nik horri kopiatzen nion, ez? Eta bihurrikeri horiek ere kopiatzen nituen, ez? Berritu ere, bakarron batzu berria sortuko ziren, ez? Bihurrikeri berria gara nahi dut. Bakizu hor innovazioa egunero egiten zela, nik ere, ez dakit, harrikadetan ere ibili nintzen, baina, esan dudan bezala, beti futbolan eta pelotan ari nintzen, eta ere gurasoei sekulako trastadak ere egiten nizkion, hori, guztiok bezala, ez dakit, balkoiatik arrautz bat bota bizilagunei, edo horrelakoak ere, nik ere egiten dituen, eta nahiko bihurria nintzen. Eta onditzekin zer izan nuen? Bitu, nire aita pala luzean izan zen Espainiako txapelduna, eta 5etan izan zen Nafarroako txapelduna, eta nik pelotaria izan nintzen. Gainera, oroitzen naiz ikastolan, inauterietan, nik pelotari bezala morrostu egin nintzela behin, ez? Nire aitaren, ez dakit, trajearekin eta palarekin, ez? Eta nik, ez dakit, figura horrekin harro sentitzen nintzen, eta nik pelotaria nintzen. Eta gainera baukat anekdota bitxi bat, 10 urtekin Martínez de Irujorekin txapelketa batera heldu nintzen, eta berak irabazi ziren. Eta ez dakit, orain dela gutxi, Martínez de Irujok anekdota hori kontatu egin zuen. Kazetariak
galdetu egin zion, zer nolako txapelketak irabazi zituen, eta bueno, zein izan zen gehien maitatzen zuen txapelketa. Eta berak izan zuen, Joseba Ezelazari, parlamentaria izan zenari, irabazi egin ziola bere lehenengo kopa, ez? Bueno, nire inguruko bizilagun guztiak, dendetako saltzaile guztiak berri hori irakurri zuten eta komentarioak egiten zidaten. Osak, Martínez de Lujorekin heldu zinen, hori 10 urtekin izan zen, orain ja kaskarragoa naiz ja pelotan. Eta ze gertatu zen hor, Bueno, ja heltzen da 16-17 urtekin eta entrenatzaileak esaten dizu, ez? Zer nahi dizu egin, edo ikasi, edo jolastu, edo lan egin, edo jolastu, ez? Ja, entrenamenduak seriotasunarekin hartu behar dituzu, ja, 3-4 ordu egunero egin behar dituzu, eta hori ere aukeratu egin behar duzu. Neri ere, pelota asko gustatzen zitzaidanez, esku pilota utzi nuen, eta remontean hasi nintzen Euskal Jaien, Uharteko Euskal Jaien, eta hor urte bat bakarrik egon nintzen, eta gero, ja, unibertsitatean ikasketak hasi nintzenean, pelota utzi nuen eta ikasketak serioagoak hartu nituen. Hori da, bokazioz edo alabeharrez, ze ikasketa egin? Bueno, soziologia egin nuen, ja oso gazte nintzenean, politikarekin erlazio bitzia nuen, ez? Nire etxean, nire aita Espinalekoa da, Uritzberrikoa da, nire ama Kalahorrakoa, Erriosakoa, eta nire aitaren etxean, hor inguruan, mai inguruan, sutondoan, askotan berba egiten genuen politikari buruz, ez? Izeba Osaba, Toulousera jun izan ziren errefusiatu bezala, eta Parisera ere jun ziren, eta ambiente edo kontestu horretan askotan berba egiten genuen politikari buruz, ez? Gainera, Espinal Uritzberri mugan dagoenean, makiz edo kontrabandista edo Portugaletik eta horretako exiliatu askok handik pasatzen ziren, ambiente hura aproposa zen gure etxean politikari buruz berba egiteko. Orduan, hori, nik ere 13, 14, 15 urtekin beti etxean politikari buruz entzuten nuen, eta gainera, horatzen naiz nire aita batez ere, nik hori, postrea heltzen zen momentuan, ospa egiten nuen frontoira, ez? Eta askotan nire aita esaten zidan, derrigorrez esaten zidan, ez, egon hemen gauza hauek entzun behar dituzulako, ez? Eta, derrigorrez hori entzuna, nire lanbidea bihurtu da, ez? Eskola eta oroitzapena horiek, ze koloretan dituzu ikusten? Xuri-beltzean ala koloretan? Bueno, ni koloretan, eta ikastola Padezigandan ikasi egin nuen, Atarrabian dagoen ikastola Padezigandan, gero, 12-13 urtekin ikastola San Ferminera juten ginen, BUP egitera, ez, ikastola Padezigandan hori ez zegoelako, eta nik, nire oroitzapenak oso onak dira, ez, nik, kontutan hartu behar dugu, nik bakarrik ez 3 anai arrebak nituela hor ikastolan, orduan oso defendatua eta eroso sentitzen nintzela, beste 4-5 lehenguzu ere juten ginela, orduan Zeloazatarrak hor ikastola Padezigandan talde handia ginela, ez? Orduan, gure artean ere eroso sentitzen girela, eta gero klasean eta irakasleekin oso ongi, ez? Nik uste dut ia gehienak adin horretako oroitzapenak idealizatuak ditugula eta oso positibotzat jotzen ditugula. Eta nola izan zen gero, urrungo pausua, gazte garaia? Bueno, Iruñeko gazteak egiten genituen gauza berak egiten nituen, ez? Jarauta kalera joan, han dantzatzera eta kalimotxo edatera, askotan kirolak, futbolera edo pelotara ari ginen, horrelako mugidetan sartzen ginen, ez? 15-16 urteetan, 15 urtekin elkarri bakezale taldean sartu nintzen, militante bezala, eta hori ere nire denbora librean egiten dituen jarduerak ziren, ez? Beraz, gaztetan nola izan zinen? Rebeldea izan zinen? Bai, askotan, gainera. Kontutan
hartu behar dugu garai horretan, 85an, 86an, Iruñeko Alde Zaharrean pilpilian zegoen, ez? Kale borroka eta poliziaren kontrako liskarrak ia ostiralero eta larun batero ematen zirela, eta nik, eta tamales esaten dut gainera, nik askotan sartzen ditzen borroka horietan, oso garaiz utzi nuen horrelakoak egiten, baina bai, errebeldean nintzen eta horrelakoak ere egiten. Bueno, eta etxetik kanpo ze adinetan jarri zinen bizitzen? Bai, oso garaiz gainera, 23 urtekin ja junitzen etxetik kanpo, nire gurasoak, nire ama eta nire aita beti heldutasunez tratatu izan gaitu. Nire aizpak ere bai, oso garaiz jun ziren, nire anaia ere bai, hori tradizio bat izan da gure etxean, oso garaiz jun gara ospatzen dugu etxetik, ez? Nik ere, 17 urtekin soziologia ikasten nuen bitartean, kamarero bezala egon nintzen 3 urte, gero peon de albañil ere izan nintzen, arbitroa izan nintzen, motorrarekin pizzak banatzen ere egin nintzen, orduan, dirua nuen nire bizioak eta nire etxe alokairua ordaintzeko. Beraz, kabi hutsaren beldur hori ez zuten izan zure guratxoek? Ez, kontutan hartar dugu, 5 seme-alaba izan zuten, orduan, orain ikusitan, badut orain, kuadrilako adiskide bat, bigarren semea izan duela eta erotua dago, ez? Orduan nik askotan nire buruari galdetzen diot, ez? Nola posible izan zen nire ama eta nire aitak biok gainera lan egiten, 5 seme-alaba aurrera eramatea, ez? Orain eta nire kuadrilako batek bikin ja erotua dagoela, kontutan hartuz, ez? Nomada izan zara edo beti gustatu izan zaitzu lekuan bertan, Iruñerrian bizitzea? Bai, Iruñerrian bizi naiz gehienetan, Zizur Nagusian bizi izan nintzen, Uharten, eta orain dela 10 urte Iruñeko Alde Zaharrean bizi naiz, baina baita ere 2 urteetan zehar Kanarias irletara jo nintzen bizitzera, eta erabaki hori hartu nuen parlamentaria izan nintzen ostean, ez? Uste nuen 4 urte egon nintzen zinegotzi bezala Zizur Nagusian, beste 4 urte parlamentari bezala, eta uste nuen, eten baten beharra sentitzen nuen, eta ara jo nintzen, eta autonomo bezala enpresa bat montatu egin nuen, eta hortan egin nuen lan, ez? Baina oso gustora egon nintzenan 2 urte bietan, eta gero bueltatu eta berriz politikan egon nintzen. Eta esperientzia horrek zer eman dizu, zer ikusten duzu eman dizula? Lehenik eta behin autoestima laborala eman dit, ez? Nik oso gaztetatik politikan profesionalki egon naiz, eta beste gauza batzuk egitea oso interesgarria da ere autoestima hartzeko, ez? Eta baita ere, zitasun profesional hortan ere sekulakoak, ez? 2 urteetan zurea ez den herrialde batzuetan lan egitea, eta gainera komertzial moduan, autonomo moduan, enpresa moduan, sekulako aldaketa pertsonala eragiten du zure barnean, ez? Eta nik uste dut, esperientzia oso positibo izan zela, profesionalki, nola ez, eta pertsonalki, ez da nik uste dut, profesionalki, hobekuntza hori, orain, antzematen dut asko, ez? 2011an joan zen Joseba, eta 2013an zentorren Joseba profesionalki, ez da pertsona berbera, ez? Nik uste dut, eremu askotan hobekuntza eman dela, ez? Ez zara nola paitere, ez ere burua? Bai, profesionalki ez. Bai, eta, enpresari hona zera? Ez. Ez dakit, enpresa ez zitzaidan gaizki atera, ez zitzaidan ere ongi atera, baina, desastrea ezen handia izan. Komertzial ona izan nintzen, hori bai, nire lankideak hori esaten zuten, trebea nintzela, hori, kliente berriak egiteko trebetasun handia izan
nuela batez ere hori, ez? Zurea ez den lurralde batean lan egiteko, nik ez dakit ostatu hori edo restaurante jatetxe hori nolakoa den, noiz ere komertzial munduan esaten den bezala puerta fria, ez? Bapatean eratutako klienteetan trebetasuna nuen eta hortan ongi eta eroso sentitu nintzen. Eta jaketa honetaz ari garen, lana eta bizitza nola uztartu dituzu orain arte? Bizi lanerako edo lana egin bizitzeko? Kontutan hartu behar dugu nire bitxikeri bat, ez? Nik politikan oso gaztetan sartu nintzela, 5 urtekin elkarrin militatu egin nintzen, eta 21 urtekin profesionalki batzarren lan egiten nuela, ez? Orduan, nire hobia, nire profesioa bilakatu egin zen, hori askotan gertatzen da, ez? Eta nik hori sorte hori izan nuen, ez? Beraz, militantziaren veneno hori, edo militantziaren kutsu hori sartuta daukat. Orduan, niretzako lana oso erosoa da, hortan, orduan, bizia eta profesioa, bizia eta lanbidea, nire kasuan askotan nahasten da, ez? Eta nik adibidez, igande arratsaldeetan, depresio txiki hori sartzen zaigunean, nik pozez eta alaitasunez juten naiz lanera, ez zait inporta astelen parte horren momentu hori, ez? Beraz, ez dizut egingo gustoko duzun lanean aritu zaren. Ikaragarri gainera. Hori hala da. Eta bestea izango litzateke, adina intzinat joan ala, baita ere ikuspegia aldatzen joaten da, biziaren ikuspegia. Bai. Lasaitasun gehiagorekin ikusten diogu bizitza eta lanari, eta gero, nik azkeneko 2-3 urteetan gehien aldatu dana da arazoen inguruan edo kritiken inguruan bestelako judeaketa, ez? Lehen, 27, 28 urteekin, 25 urteekin, arazoak asko larritzen ninduten, ez? Sekulako tragedia egiten genuen edo drama egiten genuen, arazo bat agertzen zenean, ez? Orain, lasaitasunarekin kudeatzen dugu edo kudeatzen dut, eta hori nik uste dut aldaketa positiboa dela ere bai, ez? Ez dakit ikuspuntu guztiak ikusita, aterabide guztiak ikusita, hausnarketak ere sakonagoak dira, prezipitazioak ere gutxiagoak dira, ez? Ni hori eman dit heldutasuna edo hori eman dit urteak, ez? Akatsak ere egunero egiten ditut, hori oso humanoa da, ez? Baina nik uste dut akatsak izatearen, akatsak ditudanean, ditudan bakoitzean, nik ere erlatibizatu egiten da, ez? Ez da hori, tragedia edo drama bat bezala ulertu, ez eta, bizitza edo egunerokotasun bat bezala, ez? Oroimen historikoaz solastera deitu dugu edo konbidatu dugu gaur Joseba Ezeolatza, eta horretaz arituko gara aurrengo minutuetan. Nola sortu zen zutan, jarango nuke, kontzientzia, grina, gogoa, oroimen historiko gai honetan sartzeko? Sarrera bide bi dira, ez? Lehen esan dudan bezala, nire familian, exiliatu moduan, Toulouse eta Parisera juntziren bi zeba eta osaba, eta hori ere, konversazio mota horiek barneratzen ditut, ez? Gaztetasunen eta bestetik literaturarekin, nik oso gazte izan da, 14 urtekin lehenengo liburua erosi egin nuen, Bianako Nafarro Inez batean erosi nuen liburu hura, eta ja 15-16 urteekin makiz edo gerrilleroen inguruko literatura hori askotan irakurtzen dut. Niri irakurle amorratua naiz, liburuak asko gustatzen zaizkit, eta liburu horiek askotan erosten ditut. Eta hori gai hura jorratuz, konturatu nintzen ere, politikan sartu nintzen momentuan, hau jorratzeko gai bat zela, beharra zegoelako, gerrate zibilaren protagonista edo haien semeen protagonistak bizirik zeudela, zera hor lan itzela egin altzela, eta 2002an
bi alderdikidek proposatu egin zidaten fusilatutako senideen elkartea sortzea, eta 2002ko udan elkartea sortu egin genuen, eta urrian martxan jarri egin genuen beste familiarrekin kontaktuan hartuz, eta sartagudako gure elkartekideekin ere lan amankomuna eginez, ez? Zu familian, erranduzu bai kanpora joan dakoak bazenituela, refuxiatuak, hildakorik edo izan duzu? Baina bitu, orain dela 4 urte gertatutako anekdota oso bitzia daukat, nire amona Kalahorrakoa zen, eta beti gauza guzti hauek isiltasunean eraman ditugu, politikari buruz edo memoria historikoari buruz. Beti, ez dakit, nire amaren familian agertu egin delako, nire aitonaren familia oso muturreko eskubiko militanteak izan ziren han Kalahorran, eta nire amonaren testigantzari ez genion inoiz ere erreparatu, ez? Eta behin, orain dela 4 urte, hilda, baina orain dela 4 urte, telebistaren bidez ikusi zidan nire amonak honi buruz hitz egiten, ez dakit, hori, prentsaurreko bat, edo ez dakit ze ikusi zuen, ez? Eta deitu egin zidan, han nengoen nire aiton amonen etxean, Kalahorran, eta bera eta ni bakarrik geuden etxean, deitu egin zidan bere logelara, atea itxi egin zuen eta kontatu zian bere historia. Eta hala, agertu zen errepublikarzale historia bat. Nere ama ez zekien, nere osaba ere ez zekien, inork ez genekien nere amonari osaba bat hil ziotela, Felix Martínez deitzen zen osaba bat, eta bere aitari ere ez zioten hil, baina bai jipoitu errepublikarzalea, hor Erriosako herri baten errepublikarzale militantea izan zen, bere gurasoa, jipoitu eta atxilotu. Orduan hori, hor oso pozik ateranitzenik ez bakarrik nire historia familiarra ez dakit zabaltzen zelako, ez? Baizik eta hor ikusi nuen ere guk egiten genuen lanaren helburua eta emaitza, ez? Nire amona propioan ere sekulako efektu positibo izan zuelako elkartea eta memoria historikoaren inguruko lan hori, ez? Nire amona, ez besteen amona, baizik eta nire amona bere egia kontatu egin zidalako, ez? Eta nik ere, gero nire amari kontatu eta, Joseba, sustatu egin diozu, ez? Bera bakarrik kontatu egin dit, eta, hori, bitzikeri hori, nire barnean, nire bihotzean beti gordetzen dut, oso hunkigarria izan zelako nire amonaren pausu hori, ez? Fusilatuen elkartea sortzea aipatzen duzu, nolakoa izan zen? Hor zer egin behar izan zen duten, nondik hasi, ze prozesu? Oso lan ikaragarria egin genuen eta oso hasiera zaila izan zen. Kontuan hartu behar dugu, 70ko hamarkadeko azkeneko urteetan exhumazioak eman zirela batez ere Riberan. Gero, Altafaiak argitaratutako liburu oso interesgarria eta garrantzitsua egin zela. Gero, Txinparta elkarteak ere Ezkaba mendian eman zen inguruko sarraskian ere publikatu egin zuten, baina behar genuen senitartekoak biltzen zuen elkarte bat, eta hori egin genuen. Baina, senitarteko bakoitzak bere bizitza propia izan zuen, bere subjetibitatea, bere beldurrak, bere bizioak, eta guzti hori amankomunean jartzeko orduak eta orduak lantzen batez ere entzuten jarri egin genuen, ez? Gero, parlamentuarekin izan genuen lehenbiziko kontaktua beldur asko sortu egin zuen familiarrekin, edo familiarrean, ez? Familiarrentan. Batez ere, kontutan hartu dugulako, gaizki tratatuak izan zirelako, familiarrak historian zehar.
Eta mesfidantzaz ikusten zuten instituzioak, mesfidantzaz ikusten zuten Nafarroako parlamentua. Eta askotan, hori, lehen esan duen bezala, beldurrez ikusten zuten lehenengo pausu hori. Guk esaten genion, lehenengo pausu hori beharrezkoa da, gure aldarrikapenak zuzentzeko eta gure aldarrikapenak aurrera eramateko. Sorte izan genuen Jose Luis Castejón alderdi sozialistako lehendakaria izan zena, Nafarroko parlamentuko lehendakaria izan zena, bera kajoi batean errepublikar ikur bat zuen, bandera bat izan zuen, atera egin zuen, eta hori ere, norait ere, lasaitu egin zuen ambientea. Horiek izan ziren lehenbiziko pausuak, ez? Gero ja, lehenengo exhumazioak, lehenengo proposamenak, lehenengo mozioak, lehenengo dokumentalak, eta non izan genuen memoriaren, parkearen idei hori, ez? Eta hori bai, inflexio puntu bat izan zela, ez? Kontuan hartu behar dugu, memoriaren parkean 7.000 metro karratuko parke bat dela. Bankuak, plazak, iturriak, horrelako parke normal bat da, baina fusilatutakoen omenez dagoen egindako eskulturak daudela. Horiek, parke hori egiteko, kontutan hartu behar dugu, 700.000 euroko inbertsioa egin behar zela. Guk egin genuen inbertsio bat, gure elkarte txiki eta txiki bat egin izan zuen inbertsio hori. Hori egiteko, batez ere udalei, baina baita ere instituzio publikoei, diru eskakizun bat egin genuen, eta 90 udalek bere dirua jarri egin zuten, Espainiako gobernuak ere dirua jarri zuen, eta Nafarroako parlamentua dirua jarri zuen. Bitu, ez dut asko luzatu nahi galdera honetan, baina beste anekdota bat, gero egoera aldatu zen eta Alberto Catalán, UPN-eko Alberto Catalán izan zen Nafarroako parlamentuko lehendakaria. Eta horitzen naiz, sekulako adibide eta anekdota txarra eta kaskarra izan genuen berarekin, zeren eta aurrekontuetan Nafarroako parlamentuak aprobatu izan zuen memoriaren parkearen aldeko 150.000 euroko diru laguntza. Eta berak, eta Nafarroako gobernuak diru hori hartu egin zuen, eta beste gauza baterako erabili egin zuten. Guretzako zen diru laguntza hori, Nafarroako fusilatutakoei omena eta aitorpena egiteko dirua zen, eta beste gauza batentzako erabili zuten, ez? Guri, ez dakit, lapurketa baten aurrean geundela iruditu zitzaigun, eta horiek ere momentu oso latzak eta oso komplikatuak izan ziren. Beraz, pixkoat ibilbidea egin diguzu, zati handi batean mintzat, baina ni berriro ere astapen horietara joango naiz. Nola hurbiltzen zen jendea hasiera horretan elkartera? Ze kontatzen zuen, ze bilatzen zuen? Batez ere, elkarteak honik alde politikoenak azpimarratu egin ditut, baina elkarteak batez ere terapia kolektiboa egiteko oso instrumentu edo oso tresna ikaragarria izan da. Lehenengo momentuetan, senitartekoek bakarrik bere historia kontatzera gerturatzen ziren. Horrelako aldarrikapenak bigarren maila batean usten genituen. Orduan, Josefina Lambertok, Maravillas Lambertoren arreba askotan esaten du. Berarentzako egiten genituen txangoak, sartagudarako txangoak. Edo egiten genituen taldeko bazkariak. Egiten genituen bilerak berarentzako oso onak izan dira autoestima arazo horiek gainditzeko, eta zure tragedia partikularra beste bati gertatu izana ere, talde identitate osatzearen prozesu hortan oso interesgarri izan delako. Orduan, lehenengo momentuetan, terapia psikologiko edo taldeko terapia egiten genuen. Eta horretarako ere elkartea
erabilia izan da, eta hori, naiz eta bigarren mailako gauza bat bezala azpimarratu, nik uste dut elkartea horretan gauza gehien egin duguna izan da, gauza positiboenak hor egin ditugu, ez? Zen nik horitzen naiz, lehen biziko pausuetan Sartagudara jun, Agirre bizkiekin lehenengo konversazioak, Tomas Dorronsoro, bueno, guk, eta gainera, ezkertiar militanteak izanik, ikusi genuen mesfidantza ikaragarria zegoela, ez? Osa, guk bere ateetara joaten ginenean, beti mesfidantzarekin harrera egiten zuten, ez? Normala da, ez? Gizarteak beste alde batera edo bizkarra eman diolako, eta elkarteak ere bizkarra eman diolako orain arte, ez? Orduan, mesfidantzaren horma hori apurtzea edo gainditzea, sekulako aleginak egin izan gaindituen. Zer izaten zen, zer beldur klase, zer mesfidantza klase? Erabilera politikoa izan zen gauza nagusiena, eta baita ere, eta batez ere, frustrazioaren mina edo frustrazioaren beldurra zegoen, ez? Claro, guk militante errepublikartzale bezala, aldarrikapen zerrenda bat genuen, ez? Orduan, hortan guk esaten genuen, lege bat behar dugu, exhumazioak behar ditugu, guk deskribatzen genuen aldarrikatze mundu hori, ez baldin genuen aurrera eramaten, frustrazioa eratzen du, ez? Orduan, kontutan hartu behar dugu, jada kastigatuak diren familiar batzuei gainera frustrazioa gehitzen baldin badiogu, oso negozio txarra egiten dugu, ez? Pertsonalki gainera. Orduan, mesfidantza edo erreserbak edo resistentziak hortik zetorren, ez? Frustrazioaren kontuan, anekdota eta bibentzia txarra daukat, lehenengo exhumazioa egin genuen momentua unean, Mendabiako 3 fusilatu joan ginen Lizarra partean exhumazioa egitera eta ez genuen topatu, ez? Karo, asesinatu da fusilatu horren alaba, berak eskabadoraren lanak zabaldu egin nahi zuen, ez? Baina, karo, momentu batean hori gelditu egin behar duzu, dirurik ez daukagulako. 5 egunetan zehar, egon ginen Arantzadikoekin eta eskabadorarekin, ez? Karo, erabaki hori nik hartu behar dut, ez? Ja, dirua agortu zaigu, esan nion, ez? Mari, dirua agortu zaigu, ezin dugu jarraitu. Baina, karo, nire bibentzia ez da bere bibentzia, ez? Bere gurasoa hor dago. Eta nik diruaren kontua ari naiz neurtzen. Eta bere gurasoa neurtzen ari da, ez? Orduan, karo, bi interes horiek talka egiten dute askotan, ez? Nik elkartearen koordinatzaile bezala edo bozeramaile bezala erabaki hori hartu behar dut. Eta Pako Etxeberria eta besteok erabaki hori hartu behar dugu, ja ezin dugu egun gehiagotan hau luzatu, ez? Eta erabaki horiek hartzea oso gogorra da, ez? Kontutan hartu behar dugu hor bere gurasoa dela. Bueno, gero, urteetan zehar, investigatu egin dugu eta bere gurasoa Kaidoseko monumentura eraman zuten Madrilera, ez? Baina momentu hortan, erabaki oso gogorra izatzen. Hau kontatzen dut, adibide bat bezala, ez? Zera, gure elkartea ez da izan bakarrik lege interesgarri bat idatzi duen elkartea. Ez da izan bakarrik ikaragarrizko parkea eraiki egin duen elkartea, baizik eta ere, erabaki sailak hartu duen elkarte izan garela eta baita ere terapia kolektibo hori egin duen elkarte izan dela. Orain, gainera, eta nik hori oso harro esaten dut, orain 350 bazkide gara. Eta hori, Nafarroaren neurrian, elkarte oso handia gara, ez? Eta nik hori, 350 senitarteko, 350 adizkideok
horrelako pausua ematea, ez? Gure bazkide izatea, nik uste dut, posa sartzeko eta hori gainera gure lana azpimarratzeko momentua dela uste dut. Zenbatuak zeuden, ongi zenbatuak, edo horreri ikertu behar izan duzue, zenbat ziren fusilatuak, non zeuden, nahi dut, gero, hori ez, pixko bat esumazioa, edo ateratze lan horiek egiteko. Bai eta ez, ikertua zeuden, lehen esan dudan bezala, Altafaiako txostena eta Jimeno Jurio egindako ikerketen ostean, ongi bagenekien 3.300, 3.400 fusilatu zeudela, eta herri gainera bagenekien zer nolako identitateak eta zer nolako militantzia politikoa zuten fusilatu horiek, baina ez genekien zenbat ziren desagertutakoak. Esan dudan bezala, 70. hamarkada hortan exhumazio lanak egin ziren, baina ez genek gaur arte nik askotan esan dut eta ikusi dut askotan lerro buru bezala aldizkari eta egunkari askotan 1000 inguru desagertu ziren. Nik egindako estimazio bat da. Zeratik egiten dut estimazio hori? Bakarrik ezkaba gotorlekuan eman ziren erailketak ia 700 direlako, eta horiek desagertutakoak dira. Hoiei behar bada 300, 400, nafartar, gehitzea, nik uste dut, logikoa dela. Horregatik esaten dugu 1000 inguru dauden. Esan dudan bezala, ikerketa horiek oso garrantzitsuak izan dire, baina batzutan, eta normala da, akats batzuk izan dira. Adibidez, beste anekdota bat, Horman, Memorian Parkean dagoen Horman, paratu izan dugu Emilio Salvatierra eraila bezala. Bueno, ez dago eraila, bizi egin zuen, eta Mexikora juntzen farmazeutika bat montatu egin zuen. Bueno, akats horiek zuzendu egin behar ditugu, akats horien atzean familiarrak daudelako, eta bibentziak daudelako, eta batez ere emozioak daudelako, ez? Eta gizartearen aldetik, zen nolako erantzuna ikusi izan duzue? Kasu askotan eta gai askotan gertatzen den bezala mugimendu sozialak, gizarteak, instituzioetik aurreratuz joaten da, ez? 2017an hasi egin genuen Iruñeko Gaztelu Gibilean apirilak 14 inguruko data hortan omenaldi bat eginez, ez? Eta lehenengo garai horietan 2007an sekulako beldurrak genuen zer nolako erantzuna zegoen ikusita. Eta 1500 pertsona jun ziren lehenengo ekitaldi hortara. Nik uste dut gizarteak naiz eta eskubikoa izan, naiz eta eskertiarra izan, ikusi egin du gure aldarrikapenak normalak direla. Gure aldarrikapenak zuzenak direla eta gure aldarrikapenak justuak direla. Eta horren isla da UPNren jarrera. UPNren jarrera kontra esan batean mugitu egin da, baina askotan gure alde egin dute ere. Askotan gure kontra egin dute, ez? PPek beti gure kontra egin du, baina UPNek batzutan gure alde, beste batzutan gure kontra, ez? Adibidez, memoria historikoaren lege famatu hortan abstenitu egin zuten. Adibidez, Iruñean zinegotziei egiten ziren plaka bat paratu egin zuten, Maria Caballero bere kabuz paratu egin zuen hor plaka, ez? Eta UPNek gehiengo absolutua zuen. Adibidez, Tuterako udaletxeak UPNek gehiengo absolutua zuenean 3.000 euroko diru laguntza aprobatu egin zuen Memoriaren Parkean, ez? Orduan, garaipen guzti horiek, nik uste dut, presio sozialaren ostean egin zela, eta nik uste dut hori iritzi publikoaren neurketaren ostean dela. Nik uste dut iritzi publikoa gure alde dagoela, eta hori ikusten da ere komunikabideetan. Luze hitz egiten ahal izango genuke, noski orain arte egindakoaz, baina orain arte egindakoaz azken galdera, ze balorazio eta ze sentimentu eta ze sensazio utzi dizkizu? Bueno, nik sensazio arras onak ditut, ez bakarrik modu pertsonalean, ez? Nik politikan eta nire bizitza osoan
jorratutako gai humanoena eta gai interesgarriena izan da, ez? Niri aldatu egin dit eta emozioz gainera esaten dut, ez? Eta politikoki gauzak sekula aldatu egin dira. Gaur, adibidez, exhumazioak publikoki egiten dira, exhumazioak instituzionalki egiten dira, ez? Gaur, oroimen ekitaldi horiek ere Nafarroako gobernuak instituzionalki egin dira. Orduan, konparatu, ez? Ahaztutak dauden familia batzuk, gaizki tratatuak dauden familia batzuk, eta orain hori aldatu, eta Nafarroako gobernuaren sarreratik, alfombra gorri batetik abiatzea. Hori sekulako aldaketa politikoa, baina ere soziala eta psikologikoa. Eta hori lege baten ostean eman da, elkarte bati esker eginda, baina baita ere duintasun askorekin borrokatu izan duten senitarteko bati esker eman delako. Eta egin behar, indako ibilbidea berdin egingo zenuke edo zerbait aldatuko? Hombre, gauzak beti aldatu egin behar dira, eta ispiluaren aurrean ere zuk zure burua kokatu egin behar duzu eta autokritika egin behar duzu, ez? Eta nik, ez dakit, askotan nire kritika handiena da, nire ritmoak askotan senitartekoen erritmoak ez direla. Eta ni askotan hori frustrazio sensazioa barneratu izan dut. Eta ni behar bada begirada militante batekin egin dut lan, mugimendu sozial honekin, eta ez dut erreparatu, lehen esan dudan bezala, hor bere aita zegoela. Behar bada, desajuste hori, nik ez dakit, kasu batzuetan empatia falta izan zait, baina, nik uste dut lan itzela egin dugula, ez ni bakarrik, talde lan izan dela. Eta orain pixkoat iragana utzi eta orainera etorriko gara. Orain ze proiektutan, proiektua zertan dago eta zer lantzen ari zarete? Memoria historikoan, bai. Orain, lehen esan dudan bezala, ipar orratz oso interesgarria daukagu, eta hori da gurean, Nafarroan, daukagun memoria historikoaren legea. Hor, jartzen dute artikulu guztietan, horiek bete egin behar dugu simbolo frankistak erretiratuz, hezkuntzan ematen diren liburuetan edo erabiltzen diren liburuei buelta bat eman behar diogu, oroimen ekitaldiak egin behar dira, adibidez, Auschwitz, Mauthausen edo Gurs bezalako kanpoetan plaka bat jarri behar dira, eta hori ez da oraindik bete, hori bete egin behar da. Eta memoria historikoaren errelatoa eta memoria historikoaren inguruan dauden balore guztiak ere zabaldu egin behar ditugu. Eta hortan gaude, ez? Egia da, exhumazio lanak abiadura onarekin egiten ari direla, bide onatik joaten direla. Egia da, adibidez, irakaslei, errepresariatuak izan ziren irakaslei ere omen egin diogula. Egia da, funtzionari publikoak izan zirenei ere plaka jarri egin diogu. Egia da ere, zinegotziak eta alkateak izan zirenei ere omenaldia egin diogula. Bide hortatik, joan, esan dudan bezala, ipar orratz hoberena legea da, eta legea bete egin behar da, hortan gaude. Sanjurjo eta Molaren inguruan adostasuna izan da, desadostasuna, nola ikusi duzu gizartea eta nola ikusi dituzu instituzioak? Nire aldetik guztiz ados nago hori egitea, eta ez bakarrik guztiz ados, orain dela 40 urte egin behar zen gauza baten aurrean gaude. Kasu honetan, eta tamalez gainera esaten dut, UPNek eta Alderdi Popularrak oposizioaren gai arrunt bat bezala erabili egin dute, eta nik uste dut hau txarra izan dela, ez? Kontutan hartuz gainera Mola ez zela izan 19 urtetako karlista inusente bat, ez? Mola honen ez dakit liderra izan zen,
sarraskiaren bultzatzailea izan zen, eta hemen Nafarroan 3.400 fusilatutakoak bera, ez bakarrik bera, baina bera batez ere, eragindako diskurso edo idei politikoen eragina izan dela, ez? Beraz, ideia oso garrantzitsua da, ez? Sanjurjo eta Mora ez dira 19 urtetako karlista inusente bat. Beraiek lidergoa izan zuten, ez? Orduan, ezin dugu gure paisaje urbanoan oroimen hori mantendu, ez? Eta hilobi horiek mantenduz, omena mantentzen dugu, argi eta garbi, ez? Orduan nik hortan ere UPNeri kritika latzak egiten diot horregatik, ez? Empatia falta izan zaie, kontutan hartu behar dugu monumentu horren ataritik pasatzen diren bakoitzean, Mirentxu Agirre pasatzen den bakoitzean, edo Tomas Dorronsoro pasatzen den momentuan, zer pentsatzen dute? Zer pentsatzen dute hor hilobi hortan bere aita hil egin zuena omentzen duen hilobi hor dagoela, ez? Zakit, nik askotan honi buruz hitz egiten dudanean empatia askatzen dut, ez? Zer pentsatzen dute Tomas eta Mirentxu eta Josefina eta Aurea eta guzti hauek, ez? Hori horrela dagoela ikusita. Eta aurrerantzera begira, beraz, geroa, ze erronka duzue? Erronka, lehen esan dut, hezkuntza mailan errelatoa esplikatu egin behar dugu, ez? Nik uste dut, erronka da gazteei esplikatzea zer gertatu zen hemen Nafarroan eta zergatik gertatu zen hori, ez? Elkartasun humanoa edo sensiblea oso ongi dago, baina hori ere gainditu egin behar dugu, ez? Eta esplikatu egin behar dugu errepublikazaleak izateagatik erail zutela, ez? Esaten dugu askotan, ez? Elkartasun humano hori lehen biziko elkartasuna dela, ez? Eta beharrezkoa dela hori ere, baina zergatik hil zutenen ideiak ere azpimarratu egin behar ditugu, ez? Eta ikastetxeetan esplikatu behar dugu 3.400 fusilatu egon zirela hemen Nafarroan, eta violentzia eta fusilamendu horiek izan duten eragin edo inpakto soziala ere esplikatu egin behar dugu gaur egun, ez? Sekulako inpaktua esan dute, ez bakarik hilobetan edo seme alabetan, ez? Baizik eta nik uste dut gizarte osoan sekulako inpaktu eta eragina izan du, eta hori neurtu eta hori esplikatu egin behar dugu. Bueno, pixko bat bukatutza joko dugu tarte hau, eta orain hirugarren atalde batean sartuko gineateke, eta hemen galderatxoak, beste galderatxo mota batzuk izango ditugu. Gizartearekin konprometitu behar da, zure ustez? Bai, eta ni uste dut orain konpromesuaren garaia da. Gauza asko egiten ditut, baina batekin ere oso harronago. Ostegunero joaten gara gazte talde bat sarrigureneko alimentu edo elikagaien bankuetxera, ez? Eta elikagaiak eta alimentuak ematen diegu 250 familiarrei. Eta hor ikusten dugun bazterketa soziala, hor ikusten ditugun beharrak ikaragarrizkoak dira, ez? Eta krisi garai honetan gauza txar asko agertu dira, ez? Adibidez, elite politiko eta elite ekonomikoaren elkartasun eza, ez? Eta krudeltasunarekin gainera ibili egin dira alderdi politiko askok, krudeltasunarekin ibili dira bankuetxeak gestionatu izan dutenak, krudeltasunarekin ibili dira etxe kaleratzeak errestu izan duten lider politikoekin, baina baita ere nik uste dut oinarrian, gizartean, jendartean ere bai, elkartasun kutsu hori edo elkartasun sare hori ere indartu egin dela, ez da? Nik uste dut
elkartasun sare horiek indartzeko momentua dela, ez? Guk gizartea indartu egin behar dugulako, eta elkartasun horretan, elkartasun individualetan edo taldeko elkartasunetan, erakundeetatik sortzen den elkartasun hori ere indartu egin behar dugu, ez? Guk egiten dugun bezala ostegunero. Natura, zaintzen dugu? Ba ez tamalez, betu, atzo tuteran egon nintzen, el kulebrete hor dagoen bertederoa ikusita eta 100% bakarrik birziklatzen da. Ezinezkoa da gure Nafarro hortan bertedero bat izatea eta 100% bakarrik birziklatzea, ez? Handik oso gertu ere, Kastejonen badaude sekulako enpresak oso ambiente eta aire txarra sortzen duten enpresak daude, ez? Eta ez dugu natura zaintzen, nik oso mendizalea naiz eta ikusten dut askotan, ez? Ez dakit Coca-Cola lata bat botatzen dutela edo plastikozko bolsa bat dagoela, ez? Eta itsasoan ere gaudenean ikusten dugu, ez? Nola itsasoaren marea gora egiten duenean, etortzen zaizkigu guk botatako zaborrak. Bidaiatzea gustoko duzu? Eta hala balen bada, zer herrialde gustatuko litzaizuke bisitatzea? Bueno, asko gustatzen zait bidaiatzea, nik uste dut beharrezkoa den gauza bat dela, ez? Nik uste dut mentalidadea eta gauza guzti horiek zabaltzeko ona dela. Azkeneko bidaia Pragara egin nuen eta ongi egin nintzen, oso askotan oroitzen dut Marruekos aldera ere eta Sahara aldera ere egin nuen bidaiura, Layun, Bojador eta hortan brigadista bezala egon nintzen eta askotan oroitzen dut momentu horiek, Kuban ere egon naiz. Bueno, ez dakit, niri orain ari naizen bidaia nire buruan prestatzen, ez sakelan prestatzen, nire buruan prestatzen da Asiara, ez? Nik uste dut Indonesia edo ez dakit Tailandia edo mundu hori ezagutu nahi dut. Bien bitartean, eguneko ateraldietan mendia ala hondartza duzu maite? Bilak gustatzen zaizkit, Pirineo alderan askotan joan naiz, Monte Perdido eta mendi horiek igo egin ditut, asko gustatzen zait ara jutea eta hondartza ere bai. Nire gurasoak gainera hondartza duen herri batean bizi dire eta askotan juten nahi zara bai. Hiria edo herria? Egunero bizitzeko hiria gustatzen zait, ni oso urbanita naiz, baina asteburuetan Espinal aldera, Aurizberri aldera joaten naiz maiz, eta bai, herria gustatzen zait, baina bizitzeko hiria, bai. Eta mito zalea zara? Ez, gaztetasunean nituen mito guztiak hil egin ditut, ez? Che Guevara eta guzti horiek, hil ditut, ez naiz mitologi... Orduan, berriak ez dituzu hartu, Ronaldo eta lakorik ez duzu hartu. Ez, behar bada bat, dago, ez dakit, asko gustatzen zait figura bat da, Jesus Monzón, Iruñeko dandi eta komunista amorratua zen, bera makiaren mugimendaren sortzaile bat izan zen, baina horri askotan begiratzen diot, baina ez mito bezala, baizik eta gauza batzuetan eredu bezala, baina ez naiz mitomano, nahiko ikonoklasta naiz. Bizitokiak eman dezake bizipoza eta lasai eta ongi egoteko toki sekreturen bat duzu? Bai, baina ezin da esan, telebistan. Baina guztiok badaukagu ihes egiteko leku bat, hori guztiok. Neri asko gustatzen zait irati partera jutea, nik uste dut hor iratin ematen den lasaitasuna, iratin dagoen kolore anistasuna, hor ematen entzuten diren bai hotsak eta soinuak niri lasaitasun asko ematen dit, eta
Ara, liburu batekin jutea, askotan egiten dut eta asko gustatzen zait. Beraz, lasai egoteko egoera bat hori izango litzateke. Bai, irati partera jutea. Irakurtzeko liburu bat? Asko daude, orain bertan Leonardo Padurak idatzitako eleberri bat ari naiz irakurtzen, Hemingwayren azken egunak deskribatu, fikzio bat da, ez? Baina Almudena Grandesen edozein liburuaren irakurle amorratua naiz, Corazón helado eta guzti hauek asko gustatzen zaizkit, eta New York, Bilbao, eleberria ere asko gustatzen zitzaidan. Filme bat gustatu zaitzuna edo zirarra pixkoa sortu dizuna? Bai, asko gustatzen zitzaidan Pájaros de papel eta askotan ikusi dut. Hori da Milikiren historia, ez? Miliki pailazoaren historia. Bere aita abiadore errepublikarzale bat zen, eraila izan zen, eta bere historia asko unkitu zidan, eta baita ere El tigre y la nieve, La vida es bellaren bigarren parte bat da, ez? El tigre y la nieve Irakeko gerraren inguruan egin zen filma bat da, eta orain Siria eta Aleporen ikusten ditugun sarraski eta bombardaketa horiek ikusita film hori rekomendatzean ikusten dut derrigorrezkoa da, ez? Film horretan asko ikusten da hori, ez dakit, sarraskiaren inguruan ere poetika eman aldela, ez? Hizkuntzaren inguruan, ze eboluzio ikusi duzu euskararena, batez ere Iruña herrialdean? Nire partetik, nire inguruan euskara gehiago entzuten da. Eta nik uste dut ere euskara prestigiatu egin dela. Eta nik uste dut hori oso ona dela, ez? Komunikabide euskaldunak gero eta gehiago zarete, gero eta euskaldun gehiago gara, nola ere utxunea, edo huts egiten ari garen ez dakit arloan da euskararen erabileran. Baina uste dut euskararen prestigioa eta euskararen idei edo aurpegi positibo hori aurrera doala, eta hori uste dut positiboa dela. Nola gustatuko litzaizuke ikustea mundua hemendik 50 urtera? Zer aurre ikusten duzun? Eta bide batez ja ikusten dudanik ere. Hori espero dugu. Zaila da, ez? Mundua askotan talka egiten duelako, ez? Lehenengo mundua eta hirugarren munduaren arteko interes kontrajarriak askotan talka egiten dutelako, ez bakarrik ingurumenan, baita ere pobrezian, erlijio kontuetan, ez? Nik hortan, nahiko utopikoa naiz, oso humanista naiz, ezkertiarra naizen momentuan internazionalista naiz, eta nahiko utopikoa naiz hortan, ez? Eta ez dakite, herrien eta jendearen arteko elkartasuna hori areagotu egin behar dugu, eta ardura hori batez ere lehenengo munduan bizi garen ona da, ez? Guk ere, gure bizi kalitatea pixka bat bajuago egiten baldin badugu, eta hirugarren mundukoek pixka bat gora egiten baldin badute, nik uste dut ere berdintasunaren utopia etorriko dela, ez? Gerrateen inguruan, ez dakit, sekulako hausnarketa egin behar dugu gizarte bezala, ez? Gizakiak bezala, gerratearen kontu hori, violentziaren kontu hori, ez dakit, buelta bat eman behar diogu, ez? Ezinezkoa da munduaren zati batean horrelako sarraskiak ematea, ez? Hemen gure herrialdeetan egon zen bigarren mundu gerra, egon zen frankismoa, egon zen eta ere bai, egon da estatuaren inguruko terrorismoa, baina Sirian, Iraken eta horretan gertatzen dena, ez dakit, hausnarketa provokatu edo areagotu den. Harremanak lantzeko era egokiak dira hirietan eta bide batez Iruña herrialdean?
Hombre, nik uste dut hiriak bai, baina tamaino konkretu batekin, ez? Nik hilabetero juten naiz Madril aldera, eta horrelako hiri handiak erlazioak ez dute errazten, ez? Baina nik uste dut orain gure belaunaldi hauek baloreen inguruan balore positiboak agertzen ari direla, ez? Nik ikaslez soziologoa naiz eta irakurtzen ditut askotan egiten diren enkestak, ez? Eta adibidez, giza eskubideen inguruan asko aurreratu dugu, ez? Belaunaldi berriak barneratuta dute giza eskubidearen kontuan, barneratuta dugu ere sensibilitate sozial berri bat, hori agertzen da gaztetasunetan ere, bai, ez? Orduan, nik ez nago bate ados gizarteari askotan agertzen den begirada negatibo edo pesimistarekin, ez? Egia da, hobetzeko gauza asko daudela, ez? Egia da, emakumeen kontrako bortizkeria dagoela, ez? Baina egia da ere, nik ikusten dut nire arreba gazteenan edo beste gazteetan, ez? Berdintasunan ere sekulako aurrera pausuak ematen dugu da. Anekdota grazioso edo bitxi bat, ez? Nire kuadrilan guztiok gizonak gara. Nire aizparen kuadrila mistoa da. Bueno, behar bada tontakeri bat da, ez? Baina hortan ere aldatzen ari gara gure kultura eta gure erlazio motak, ez? Eta hori interesgarria da. Positiboa eta zoriontsu ikusten zaitugunez, zoriontsu izateko errezeta, eta hoxe izango da azkena. Zer errezeta emango zenuke zoriontsu izateko? Batez ere ispilora begiratu eta zu ikustea, ez? Nik horri garrantzi asko ematen diot, ez? Egiten duzunaren aurrean, zuk errekonozitzea, ez? Koherenta izatea eta batez ere honesto izatea. Erkei, mile esker, gaurkoan oroimen historikoaz solastera ekarri zaitugu, baina galdera gehiago ere egin dizkizugu. Esker mila gurekin izateagatik eta beste bat arte. Donibane Iruñeko auzoa da, 1950ko hamarkadan eraiki ziren lehendabiziko etxe bizitzak. Eguaras izenekoak, zein Martin Azpilkueta eta San Alberto Magno kaletakoak hain zuzen ere. Eguarasko etxeak eraikia intzinetik Donibaneko auzoa etxe txiki eta hortuez osaturik zegoen. Gunea 4 errepidek zeharkatzen dute. Donibaneko pasealekua, Barañaingo errepidea, Kanposantuko errepidea eta Basetxeko errepidea. Auzoa 1960ko hamarkadan auzoaren hiritartzea burutu zen, plan partziala 1963an onetsi zen. Lehenik eta behin mendebalderago dauden etxe bizitzak eraikiz. Donibane Kirol Elkartearen eta Sanduzelai eta Donibaneko auzoak banatzen dituen Biurdana parkearen ondoko etxeak alegia. Osasuna futbol taldearen aintzinako Donibaneko zelaia auzo honetan izan zen, Sadar futbol zelaia eraiki arte. Kaixo, arratsaldeon, Ester Krema ez naiz, Geroa Baiko zinegotzia. Hemen Iruñan jaio nintzen, Errotxapean hain zuzen ere. Baina orain dela, 30 eta piko urte, Donibane auzora bizitzera etorri nintzen, eta beti hemen Iruñan bizi izan naiz. Momentu honetan Donibane, Ermitagaina eta Mendebaldeako zinegotzia naiz. Esan daiteke gure lana tartekari lana dela. Horrek esan nahi du auzoaren ezaugarriak ezagutzea gure ardura handiena dela. Beharrak jakitea. Eta gero alor guztiari hau transmititzea. Gero noski ere jarraipena egitea beharrezkoa izango da.
Hau egiteko modu desberdinak dauzkagu. Alde batetik, interneten bidez, auzokideek mezuak bidal ditzakete. Edo ez dakit telefonoaren bidez, 010 hain zuzen ere. Hau da modu ohikoenak. Gero mandatu honetan hasi gara auzoaren foruak. Hau da esparru berria, auzokideak bere kezkak edo bere ez dakit, parte hartzeko hiriaren bizitzan. Eta mandatu honetan auzo foroekin hasi gara. Ideia nagusia da esparru berria irekitzea auzokideek parte hartzeko. Denbora esango nuke ez da finkoa, hasieran, ez dakit, arazo bat sortu bada, agian 2, 3 edo gehiago bilera beharrezkoa izango dira. Edo, ez dakit, mezuak erantzuteko denbora, baina ez da finkoa denbora. Ezaugarriak, hasieran Donibaneri buruz hitz egingo dut, eta ja gero Ermitagaina eta Mendebaldeari buruz. Donibane auzoa auzo handia eta heterogeneoa da. 1950ko hamarkadan hasi ziren lehenengo bizitzat, Martin Azpilikuetan eta San Alberto Magnon. Lehen Donibanen bakarri zeuden etxe txikiak eta orubeak, baina gero eta gehiago etxe bizitzak gehiago eraikitzen ziren. Biztanleak momentu honetan 20.000 ditugu eta nahiko helduak eta adinekoak ere. Azken estatistikaren arabera 122 biztanle 65 baino gehiago urte ditu. Orduan nahiko heldua da biztanleak. Bestalde gazte gero eta gutxiago dago Donibanen. Beraientzat etxebizitzak oso garestiak direlako. Eta hau da nire ustez arazo handi bat auzoarentzat. Ermitagaina modernoagoa da, pixka bat, 1960ko hamarkada erdialdean hasi ziren eraikitzea. Ezaugarri bat da bere eraikinak gorriak, eskalonatuak eta teilatu beltzarekin. Ez da oso garrantzi, nabarmena da. Gero Mendebaldea, Iruñean Mendebaldean dago beste auzo bat. Hau da modernoagoa. 1980ko hamarkadan egina, eta dago banatuta, Ermitagaina eta Mendebaldea dira banatuta Irunlarrea kalean zehar, ez? Baina auzo bera dira, momentu honetan, administrazio arloan eta hori. Biztanleak 17.000 eta piko ditu, helduak ere, nahiko helduak ere, Donibane bezala, pizka bat gutxiago, kasu honetan 23 kopurua ditu. Donibane oroar ongi eraikitako auzoa da, goi mailako eraikinak eta bar. Hirigintza ordenatuta da, eta etorbide zabalekin eta esparru zabalekin, eta plazak eta bar. Berdegune ugari ere ditu,
inguruan, pues, Takonera, Gaztelu Gibela, Bagoada parkea, Biurdana eta Yamaguchi parkea. Orduan berdegune ugari ongi dago kokatuta, Iruñeko erdialdean oso hurbil eta ongi konektatuta garraio publikoa onarekin. Ermitagaina eta Mendebaldea ere modernoagoak direlako, orduan ere kaleak eta plazak eta ongi ordenatutak daude. Baina Ermitagainan arazo txiki, txiki edo ez txiki, arazo bat dago, zeren Nafarroako etorbidea auzoaren erdian pasatzen delako. Orduan banatu du auzoa bi zatitan eta trafikoaren arazoak ere sortzen dira horregatik. Eta Mendebaldea pasealeku handiak, goi mailako eraikina ditu eta ongi dago hornituta. Esango nuke Donibane zerbitzu onak dituela. Eta Ermitagaina eta Mendebaldean noski ere bai, baina hasiko naiz Donibaneari buruz hitz egiteko. Osasungintza arloan hasteko, ez? Donibanen dago osasun zentroa eta osasun adimen zentroa. Orduan nahiko ongi. Gero Ermitagainan ere auzoaren erdian dago osasun zentroa eta Mendebaldean ospitaleak eta konsultategi eraikina eta abar. Orduan osasungintza asko ditu gure auzoetan. Hezkuntza arloan haurreskola Donibanen eta zorionez orain euskeraz ereduarekin, aldarrikapen historikoari erantzunez. Mendebaldean ere erderaz haurreskola bat dago. Gero lehenengo eta bigarren hezkuntzarako daukago ere Ermitagainan, Donibanen, San Juan de la Cadena eta kolegio batzuk. Itunpeko kolegioak ere daude, Donibanen, bi Donibanen eta bat Ermitagainan. Institutoak ere Biurdana euskara ereduarekin eta La Granja erderaz, eta gero Bagoada ondoan, Parke Bagoada ondoan dago Ermitagaina institutoan, 1960an eraikina, oso famatua eta ja nahiko zaharra da. Gizarte zerbitzuak ere bi unitate dauzkagu, bat Donibanen eta beste bat Ermitagainan. Kiroldegi, Ermitagainan badago kiroldegi bat, eta Donibanen bi kluba, Anaitasuna eta Donibane kluba. Ze gehiago, komerzio ugari ere ditugu. Donibanen Martin Azpilikuetan zehar, batez ere, baina baita ere beste kaleetan, batez ere denda txikiak eta betiko dendak, eta Ermitagainan ere betiko denda txikiak eta merkatu bat. Eta Mendebaldean denda ugari ere, pasealekuan eta hori, ongi dago zentzu honetan. Supermerkatuak ugari ere ditugu, eta momentu honetan, abenduaren lehenengoan, iristear dago beste supermerkatu bat Donibanen. Nire ustez aizia eta kultur eskaintza handiagoa beharrezkoa izango litzateke. Batez ere Donibanen ez dago, ez daki,
zibibos edo kulturgunea berezia edalakoa ez dago momentu honetan, eta hori da beharra handia nire ustez. Beste aldetik, esan dudan bezala, jende heldua asko ditugu, orduan beharrezkoa da beraientzat ekintzak berezia antolatzea, irrigarriztasuna zaintzea, eta bar, hau da ere beharra. Ermitagainan badago CECIS bat. CECIS da zentro kultur ekintzak egiteko, eta bar, baina nahiko txikia delako, bat handiagoa beharrezkoa izango litzateke ere. Eta gero, esan lehen bezala, Ermitagainan trafikoaren arazoa sortzen ari dira, eta biztanleak asko kezkatuta daudelako eskaera batzuk ekarri dute dituzte hemen udaletxera, eta momentu honetan trafiko batzordean daude. Eta ez daki zer egingo dugun, baina zerbait egingo behar da. Eta gero Donibanen ere arazo bat da, taberna batzuen inguruan, zaratagatik eta zinkikeriagatik arazoak sortzen dira, eta auzokideek kexatzen ari dira ere. Eta horregatik bilera batzuk egiten ari gara eta konpontzeko moduan aurkezten ari gara. Alde positiboak uste dut esanak direla, ez? Auzo oso erosoa da bizitzeko, zerbitzu onarekin, garraio publiko onarekin, eta ona dira bizitzeko, noski. Esango nuke ona dela bizitzeko. Zergatik, uste dut, esan dut, ezaugarri bereziak, auzo erosoa da bizitzeko, lasaiak, ongi kokatutak, garraio publiko onarekin, azpiegiturak onarekin, eta, onak, zentzu orokorrean ona direla bizitzeko, naiz Donibane, naiz Mendebaldea eta Ermitagaina ere. Inbertsioa, ez da garaionak inbertsioari hitz egiteko, ez da, krisiagatik eta bar. Orduan batez ere proiektatua dagoela obra txikiak, eta bar, adibidez Donibanen momentu honetan Belate monastegian eta inguruan dago proiektatuta obra bat, eta San Juan de la Cadena eskolan ere bai berrikuntza batzuk egiteko, batez ere Ermitagaina eta Mendebaldean ere, hori, obra txikiak. Baina ni nahi dut, hori, ez dakit, kulturetxea, zibibos edo halako zerbait lortzea. Eta espero dut mandatuaren zehar zerbait lortzea, espero dut. Donibane egin zuenean, beste pentsakera existitzen zen. Orduan dena autoentzat pentsatuta daude. Horregatik momentu honetan mugirtasun plana mahai gainean daukagu. Hori esan nahi du, oinezkoentzat bide seguruak eta hori egiten nahi ditugu, halaber eskolako ibilbide seguruak, eta gero bide gorriak bizikletarentzat,
hori da momentu honetak erronka handienetariko bat. San Juan Sar elkartea izugarrizko lana egiten ari da Donibanen. Berak auzoko festak antolatzen dituzte eta gero ere inauteriak, olentzero eta urtean behin antolatzen dute auzoko eguna eta egun horretan jende asko biltzen da. Gero urtean zehar kurtsoak, tailerrak eta bar antolatzen dituzte. Eta orain dela gutxi umentzako ekintzak ere hasi dira. Baina Ermitagaina eta Mendebaldean elkarte sarea asko gutxiago garatuta dago. Hasiko gara Donibanen, ez? Bueno, hasieran, plaza eta etorbideak ezagutzeko joango ginateke, ez dakit, Baiona etorbidean zehar, Olibaren monastegian, Urdazubiko monastegian, monastegi asko ditugu eta hori, kaletan ezagutzeko. Gero Yamaguchi parkera joango ginateke eta han planetarioan zerbait ikusi genezake. Gero eguraldi ona egingo balu, Yamaguchi plaza terraza batean eseriko ginateke zerbait edateko eta jateko lasai-lasai. Eta Ermitagaina eta Mendebaldean, pizka bat bezala, agian hasiko gara Bagoada parkean, ezta? Gero Ermitagainan kalean zehar, ibilbide txiki bat egingo ginateke eta merkatuan zerbait erosiko genezake. Gero Irunlarrea kalean zehar, Mendebalderantz joango ginateke eta han dago liburutegi publikoa eta sartu ginateke zerbait maileguan hartzeko, adibidez, edo filmotekan zerbait ikusteko, edo ondoan dago musikaren hirian, konzierto bat entzuteko, eta ja gero, beti bezala, paseoan eseriko ginateke zerbeza bat hartzeko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.